Aldudarrak elkartea Baiarako pilotaren historia kontatuko duen dokumental saila prestatzen ari da. Lau orotara, beste horren beste mendetan barna kontatuko dena eta lehena. Nuna Bila Perkain izenekoa aurkeztu berri dute. Arratsalde on ikusentzuleok, gaurkoan erreportaje berezia eskainiko dizuegu, baina itzinetik aktualitatea. Ongi etorri! Sute bat piztu zen atzo Dona Martiriko Arberoa ikastolan. Sutea gaueko 9 aldera piztu zen. Hain zuzen, sutea ikastolaren egoitzan piztu eta teilatu guztia erredu. Abia puntua izan dela argindarra moztura bat auzoan eta lehen auzoa hortazo hartu da eta leiotik begiratu du eta iduritu zaio kea bazela ikastolatik. Odan etorri da eta elektrika armairu hortan edo sua ikusi du eta saiatu da itzaltzen ba, atea utxirik eta suitzaileak deitu. Baina la berala lotua zen gaineko isulanteari eta berantegi zen. Ikastolako gurasoek erran dutenez kalteak materialak izan dira. Batez ere ikasgela bat kiskali eginda. Jakin bar da aste honetan aurrako porretan daudela. 21 suhiltzailek parte hartu dute sua itzaltzeko lanetan eta profesionalek azaldu dutenez sutea piztu da elektrizitate kaxak arazo bat izan duelako. Gaur bertan bilduko dira buraso eta irakasleak sutearen bilana egiteko. Astelenean itzultzen gira beraz ikastolara eta orain izanen da antolatzea, ba nola jera egin aujeri eta nola antolatu jengo hilabeteak. Antolatuko dugu egitekoak direnak eta jatsaldean beraz burasoak deituko ditugu laguntzeko, husteko, garbitzeko eta errekuperatzeko errekupera daiteken guzia. Hasi gira gauaz pentsaketan, ez hemen ama ikastola da ejedena. Ama ikastola osoa, eta orduan ari gira pentsatzen, bada jangela erabiltzea ama ikastolatzat, eta nola errikoetxeak laguntza eskaini daukun, bada errikoetxeari galdetzea, anbazkaltzea aurrak, edo, hori da lehen ideia bat, eta ikusiko hemendik astelenera. Atxaldeon, Mikel. Atxaldeon, Aito. Aldudarrak elkartea Bailarako pilotaren historia kontatuko duen dokumental saila prestatzen ari da. Urte askotako lanaren fruitua. Asia aspaldikoa da. 1987koa da. Egan edita aluden gure elkarteak erosi zuen kamara bat. Eta gure ideia zen, ba, lekuko gertakariak eta bizu, ba, hartzea, eta jenderi erakustia. Eta ari hortaik segituz, bon, sortu da hortaik ero kanal dude, baina guk nahi izan dugu ere, oaik aldudeko memoria irudiz dena bildu. Gure artxibak guziak numerizatu ditugu. Eta horik baloratu zen eta numerizatu bai, eran zeiten duzu dira horrekin. Aldiz, gaika, baizu, ba, hori jendeari erakutsi. Eta horrean, ohartu ginen, bazela pilota ere. Eta pilotaren inguruan hasi girelarik, bada aluden Perkain izeneko pilota elkarte bat. Horaz ez. Eta aigeri buruz joan, eta pentsatzen duzu, badala zerbait egiteko pilota, ez da, da, da. Bai, eta horra, eta gero, ara, orta ikasi da, erokeri hau. Bildu duten material kopurua handia dela eta orotara 4 dokumental edo kapitulu egingo dituzte. Urtero bat, mendeka banatuak 18. hasi eta 21. mendearekin itxiko dena. Eta lehena, alduden aurkeztu berri dute Baiarako ate irekien kari. Irautza denborakoa, garai hortakoa da, eta nolaz ez Perkain pilotari famatuarena. Beraz, Nuna Bila Perkain du titulua, haren bila gabiltza. Eta hori, ikerketa hori da kondatua dokumentalenta. Perkain figura mitiko bata, eta joiten zira edozein lekuetan eskolegietarat, denek badakiten hor den. Salbu, emeki, gizaldi, oaiko gaztek eta ez dakitelan gehiago norden Perkain. Eta figura hori aldudarra da Perkain. Auriz behin sortua,
baina bere familia dintzen aldudelat bizitzat. Ahatik, Perkainen historioaren kondatzeko ikaragereko zailtasunak izan ditugu. Zenta, Perkain hainitza aipatzen da, irauza denborako dokumentuetan, baina ez da pilotaria aipatzen. Haren anaiak, zenta Perkain da etxearen izena, eta besteak aipatzen dira hainitz, baina gure pilotaria ez da aipatzen. Euskaldun kirola bat, gorez lirutena. Horrean, ikerketa bat egin dugu, baina bilatuz bezala kondatzen ditugu hainitz gauza. Partikulazki gerla izan dela, Frantzia eta Espainiaren artean, Aldude eta Baigoriaren artean, hori jendek ez dakite hemen. Ez dakite, ez dute zautzen, nolaz ez daukute erakatsi, historio hori. Eta hori hori badu haitziki bat, haitzaki bat, ez dakuru bat, ba historio egin kondatzeko. Baina Perkain aurkitu dugu, eta aurkitu dugu Gipuzkoan, Tolosako artxibetan, han dokumentu zoragarri bat aurkitu dugu, eta hori badakigu, Perkain pilotari ikaragarria zera. Kontratuan markatia da, entre Perkain e otros titulua. Eta historioa markatu du. Eta markatu du hainbestetan egino, izan dira horako leyenda bat egina, sortu da, eleberri batzu egin dira, antzerki batzu, eta opera bat. Opera bat eman da Bordelen eta Parisen titulua, Perkain. Eta, jakin mina handia sortzen du horrek, nolaz? Olako Perkain batek ukandu olako eragina, olako edadura, nahi bozu, eskualerian. Heldu den urterako egingo duten dokumentalean, 19. mendea izango dute aipagai. Eta besteak beste, mendian, pilota soroetan jokatzen zen pilota aipatuko dute. 20. mendeari dagokion 3. dokumentalean aldiz, pilotari zaharrekin mintzatuko dira beren bizipenak biltzeko. Eta laugarrena izanen da, guai, oitan bat garen mendean, pilota nola biziarezi. Eta horri da txikola, horren gaia ere, pilota kirol bata bakarrik, ara kultura bat ere, eta hizkuntza eta pilota. Ara, hori guziak, ara, badugu laurtein lana. Eta lan horren lehen alea ikusi nahi dutenek, aldudarrak elkartearekin harremanetan jar daitezke beren herrira eramateko. Interneten ez baitute jarriko, beraiek topaketak egin nahi bai dituzte. Jendearekin sortu hageman hori eta jakin min hori pixka bat landu, baizu. Beti gauza bera da, gure historioa ez daukute erakatsi, eta hori berdugu eskuratu, eta hori berdugu Ebozu, jenderi, itzuri. Pilotaren eta aldudarrak elkartearen eskutik nondik gatozen ikasteko parada beraz, nora joan nahi dugun argi izateko. Koruak festivalak bere 5. edizioa ospatu du. Programaren baitan, Baionan 21 kontzertutan 700 abeslari kantuz aritu dira. Ikusentzuleok Koruak festivalaren irudi eta doinoekin agurtuko dugu gaurko saioa. Bihar arte!